Amaika Telebistako musika zuzenean telebista saioak 250 atal bete ditu gaur. 2017an abiatu genuen honako abentura, eta geroztik astero eta astero zuen etxetara iritsi gara. Euskal Herriko entsegu lokaletan gertatzen dena zuen gana ekartzen. Gure furgoneta zaharrean errepideak erre ditugu. Tafallan izan gara, Oionen, Maulen, Hernanin, Bermeon, Elorrixon eta baita Zizur Nagusian ere. Disko berriak aitzaki, musika talde eta bakarlariekin elkartu gara. Disko bakoitzaren inguruan, luze eta zabal arituz. Musikalki anitza eta koloretsua izan da gure eskaintza. Euskal Herriko musika eszenaren erakusgarri. Hip-hop doinuetatik hardcore basatire egin dugu bilai. Tartean punka, rocka edo elektronika giroetan sakonduz. Grabatu ditugun 250 saioetan, 300 baino elkarrizketa gehiago egin ditugu. Kontzertu berezietan izan gara, bai eta saio monografikoak egin. Azken batean, musika zuzenean telebista saioa, gure herriko musika eszenaren lagin txiki bat besterik ez da, izeberaren punta. Eta hemendik aurrera ere, hori izango da gure helburua. Euskal Herriko entsegu lokaletan gertatzen dena, zuen gana ekartzea, hemen, Amaika Telebistako pantailetan. Gaur ikusiko duzuen saio berezionetan, 2017an grabateko nuen lehen saiotik, urrengo aztan ikusiko duzuen 250 saioko edukietara ingo dugu bidai. Bizi zuzeneko musika. Gora musika zuzenean. Zor. Opa, zemodu. Zuri musika astapenak Selecta kolektiboan izan ziren. Nola gogoratzen dituzu garaio horiek? Bueno, pues ya pasa dira urte batzuk eta ja urrutitik begiratuta, pues txiki gaztetxoan itzen da hasi berria musikan eta ibilbidea ikusita, pues asko ikasi dut, ez? Garai hortan pixkat arraroa ginen, ginen lehenengo taldea rapa egiten, euskeraz eta horrela, eta aldi berean politia eta ere gogorra, ez? Ba, gogoratzen du, ba, jendearen txako arrotza egite zitzaion DJ bat bakarrik, eta bezlari batzuekin estenatoki batera igotzea, eta euki genitu nola, esperientzia berezia, ba, jendea, ba, hau ezala gure estiloa bezala, san, ez? Eta hori, baina, bueno, gaur egun ikusten duzu polita bezala. Lehenengo diskan, bai taldea izan, bere bidia esango du bilatzen edola, bai sonido edo gustu bat baseon, baseon hildo bat, baina esperimentazio aldetikan igual gehiago zeon, eta bilatzeko prozesu bat egon bezala. Eta igual bigarrengoako bai gauzak apur bat argio zoela zentzurtan, ez da gita gozo beten, lagunak. Koherentiagoa, igual, nahi duzu esan, ez? Nik gogoratzen dut motok esan bane saldi bat sortzen hasi ginen abestizek buruen geltzu aztela. Bueno, ja agortu dugu mitiko tematika betiko bardine eskinez, oi, zerbeza eta hori ja agortu dugu. Orduen hasiko gara sortzen kantuek, baina horretatik klitxe edo estereotipetatik kanpora. Osa, eskanien guk imitzen du hasi bet. Guke hori landatu itzen du eta hori jentieken bidaue jabon. Da guretzako bai, zo zer da gure barrotik urtean dagoena bai, ez da gurie. Beti pentsatu bai, zuzenekuetan hobiena dala geuk eta jentiek disfrutetie. Eta etxekalten filosofize hori da. Da bai, aipatuten du askotan, etxekalte gurie bezain jentiena dala. Guk azkenen transmititu nahi duguna da, nola guk gozatzen dugun musikakin, musika sortzen eta publikoai ebai hoi helarazi nahi dugu, ez? Orduan, ala izena da gure maketak, Liz da danesez argia, eta hoxe da transmititu nahi deuna, disfrutatzea, Markel esan duen bezala freskotasun hori. Musika jartzen ari zaren bitarte horretan badago tarteren bat, gau osoa edo, da izaten erreza, baina norbera gidatzen duenean musika nondik nora doan, eta aurran dituzun guztiak horrekin dantzan da biltzen. Hori da, momento magiko bat. Hori da, ez ditantea. Momentu horietan gorantza, etortzen da. Uf, hori da, geiztea, ja, zaila, izaten da. Bantxe gaude, Onjarbiko batzokian guk beti gure biznesak eta honea etortzen gara egitera, diru asko mugitzen dalako eta etxean bezala. Euskaldi dirunak bezala, bizi gara, venga, venga.
pues guk alde guk gauz bat egin, esan eta beste bat egin, baina bueno. Azkenan nahi duguna dirua da, eta honekin dirua dutzen dugu. Ba, eta gian, batez ere mundu mailan oso eratuta dago, ba, musikaz kontsumitzea fizikoki, baina Euskal Herrian, hoi denez, hoi tamar urte atzerako bizigaren ez, ba, orduan horrelako gauzak atera behar dire. Jende oso ezberdin etorten dela J. Martinan kontzertuetara, eta batzuk aurre iritzik azeltzen diela, beste batzuk aurre iritzi barik, eta... Ondio existi duten da jendea egon arretxazo handie autotunearekiko, eta arretxazo handie sinteak eta ez dakiz errerabiltzearekiko. Bueno, existi duten da ondino hori, baina nik esango neuke asko zabaltzen ari ala musika mota hau entzuten duen jentean perfile, eta hori, bueno, positiboa da, lasentzu bat. Talde asko juten dira estudixure jakin baik, zen aira ben, ero sonido bat, ero, karo, gojun ginean ideak oso argi egitxe. Honen izan, Xularri, ba, guk hause sonidu nahi rau, ba, kasuntan izan zen nahiko sonidu Viva Belgrado ero onlako esantzako, ez? Eta, ba, hoxe, ba, eskara gorretxei, porque bestelan izango izan akizton liu. Duela urte bat hasi ginen, urte bat, justo, grabatzen, eta ikusten dut orain, eta eske pasatu dira gauza honitz. Pasatu horrek ere bai bizke bat gainetik, eta jakin behar dut orain kokatzen edo, bizketu bikatzen horren aintzinen zen, batzutan ez da, jaten zara gauzak iten, tretzaren teratzen ere, hai? Eta, bueno, ez dakit, nago pixke bat kokatze puntu hortan. Bai, ni guztua disko mahala. Bai, disko mahala, ni guztua gaitu nahiz. Beti esagalitzen nahi disko, bai, guztura disko. Baina, bueno, ikusiko, ba, bera jatzen da, jai, badago mogitzen asuntua, eta jende guztua batzaga guztatzen jakon, no? Eta ez dela, aurrera segiko, bizitza ez da musika bakarrik. Osasko da bizitza. Gentik esaten dugu, ba, ondino topau bihar dodala nire estilo, ez? Konturatu naz, ezet. Hori be estilo bat dala, berez aukitzi desberdintasunak kantetan, ez? Gu ez gara inoiz persona berdinek gure egunerokotasunien egunero leku diferentetan, ez gara beti persona bat. Eta hor duen usteot badala hori bai, ba, nire realitatearen isla bat, ez? Momentu batzutan banaz musika mota bat, beste atutan az beste musika mota bat. Gure kasuan soinua beti izan da oso importantea, beti eraikitzen jungea taldia soinu baten gainea, ez dakit nola esan. Nire ampia daka kulpa ondia, ze nik ampi honekin jotzen un baju baleno ez dijean ere lehenengo taldian. Baina hori utzita gero, gitarra okurritu zitzaidan sartzea eta flipatu ginen, ez nola sonatzen zuen gitarra ampi horrekin. Eta bueno, hori hor sortu zen anestesiaren gitarra soinua. Gaur egun ere horrein dira daukatena. Batzutan igual lokalean letra barizua zenean, zeus erabestu behar zu eta asmatutako hizkuntza bat da. Eta batzutan, karo, grabaten duzu mobilegaz eta entzuten zu, eta jode, igual bokal horrek edo gustoko deko zuz. Eta gero igual letra bat ditzen zu, eta espada hori, zeus erbotetan zu faltan, eta askotan hori da. Orduen, askotan, adibidez, estribilloak edo, behintzat saiatzen naz, aguatxin behin hori euskera ez dakit zer izatea. Eta ez dakit ona edo txarra da, baina holan da. Azkenen bizoro garaela, lokal hortan aurkitzen gerala pilaka aldiz, eta batzutan nik egindako zirriborro batek, berak egindako base batekin bikain dijoazela bat eta bestea, ez? Eta hor sortzen dira kantak, bestela zenbat eta zenbat joateia erdibideen edo eta gogoekin o lo que sea. Baina azkenen hori, bizoro juntatzen gera hor, ematen dugu egurra, beti da hor lanen, ez da hilditzen, nire etxen beti saiatzen nahi zerbait egiten, eta juntatzen garen derrepende hola sortzen ditugu kantak. Bihurri puntu hori eta Kobanen imaginario guztian eta sartzen den guztia, uste hortik eraikita dagoela, ez? Aukera aukita enbeste jenderen aurrean mikrofono batekin zerbait esateko, ba, guretzako ezinbestekoa da, gauza horretaz hitz egitea. Eta beti ere esaten zenuen hori, egir hortan edo ironiarekin askotan edo modu divertigarri batean, ez? Bizitza dramatikoa da batzutan, baina, bueno, puntu honekin, ez? Bestela. Beti izan dugu guretzako musika gure aldarriak plazaratzeko ba, erabiltzen dugun bosgora ju bat dala eta honetan, ba, bueno, hortan mantentzen gara, ez? Hori da. Beste behin be gure helburua, ez? Pixkate, ba, bueno, egitza da bai publikoa nahiko gaztia daukogula eta ba jente horrengan be bai, ez? Ba, burruka ideologiko pixkate egiteko be bai, ba, tresna baliogarria uste dugu dala eta segaitik ez, ba, hori da gure aportazioa be bai.
Nik beti nahi izan dut, euki izan dut ametxo hori, hori banda bat sortzeko edo bueno, bateriak, bajuak eta gitarrak eta pixkator zerbait bueno, sendoagoa, ez, bueno, beste soinu hori sortzeko gogoa. Gazteako programa bat edo ITB-ko programa bat ez dauka YouTube-ko bideo batek duen influentzia berdina, kasu askotan, inkluso gutxiago. Osa, ez dagoen, ez dagoen erreferente musikal bat egiten zuela musika, egiten moderno bat, euskaraz, pa decir, ba, berat diar poraki. Seguro que ez dagoen pilla, osa, jende asko egiten hori, baina hori. Ez dute lortu hain beste repercusio hasi, da hori egia da ni ustez, en plan, que si no tienes un referente, es jodido. Al igual que guk izan dugu de referente ben jarte egiteko gauza horiek, sabes? Osa, ez diagu kolperik eman de forma superintencionada, esan diagu pentsatzen duguna, eta resulta que es rompedor. Mantentzen dugu gure ikutu tradizional hori edo izango diara pandero desberdinak erabiltzen ditugu, bai eskuz, bai makila eskotze ditugun pandero mota desberdinak, txintxarriakin txintxarria gabe hor soinu desberdina bilatzen, eta gero trikitixa. Baina egia da garrantzi handia hartzen dula basiak, esan ditugun base horiek elektronika ikutuakin hartuta. Eta bueno, ahotsak, zazpi neska gea partaide eta zazpiro kantatzen dugu, eta bueno, nik uste zazpi emakumeon ahotsa hauek garrantzi potoloa dakela kantuetan. Bagea laguntaldeat musikite duna, nahi genuen hortik pixket ba, pauza bat arutzo joan, ez? Eta horrek ez dakit ezkatzu noez, baina gure eri hori egiteko, izen da gauzek ondo pentsau, asko pentsau aurretiken, buruei buelta asko eman, da are gexo pandemiko urte hauetan dana hankazgona jarri dana, eta bueno, alde hortatik ba erten die proposamen berrixek, diferentiek eta jontxu bezan duna. Azkenin esperientzi mordoa eta akumulatzen ari gana, ba beti akordauko geana eta batxe, ba pizket bulegon nortasunen parte izeten ari dienak, ez? Ontxe bertan esango esaten badostezu lan musikarixek aipatzeko gustot esango nela emakume geixa gizonago baino eta musikan industriatik bueno, jaso duten edo hartu duten sorpresetako bat izen da hori ez, zelan gure artien bebai badauen sare bat sortute eta gure artien babesten ga. Gero egia da, ba bueno, batzutan ez dago lan ikustu dut olako modu magiko bat zergatik handara maguna inbeste denbora. Begia da guretako ja familia garela eta oso laguna garela begia da. Horrek esan nahi du gauzak honetarako eta txarrerako. Osea, ezagutzen gara oso ondo. Orduan, ba, horrek laguntzen dutzu momentu askotan. Baina egia da, ez bagendu jarretuko gaur egun horrelako gogoarekin ez gendula eke zerra aurrera eramango ez baginak erantzat konbentzi dute egongo benetan nahi guztora gaudeni. Modernitatea oso azkar dijo dena, baina gero pandemia bat egiatzen da, egiatzen zakan tontziotan, ez dakizu uste egin, da azkenen zuiratzezu hori. Zure baserria, aurreko bizioi eta mundena sinpre guazen da askotan errezago. Eta hortik handa segien diskoetan eta pixetit omenaldi bat, ba, gure herriri, gure zonaldei, gure jatorriari ukatu gabe baita gaur gehana. Eta pixiat baita errebindikatzen dara, baserritar jatorri batetik gatu zela, dugu ez gala baserritarrak kalekume gala eta jazkaren ez gala hortaz lotxatzen. Baina, bueno, ez da laztu behar nondik zatu zen jakiteko handu azo zen. Bai, asira bantean, sortatzen zitzaion jendeari pixkat esotikoa hori, ez? Baginela erdialdekoak, hemen Larragata eta Faiakoak, eta zaten zen, ostra, bai irudia hori dagoela Euskal Herriko ipurdian, baina, bueno, azken bola honetan, ba, ateraia talde kutxunak emendik eta pixkat nora egiteko referentzialtasun hori irabazi dugu, ez? Eta nik uste dut hori positiba dela, ez? Nik gustatuko litzaiak epio bat, ateratzea hola sekulako talde bat ezakit Siberuan edo Lapurdin edo Tuteran bertan, ateratzeko pixkat orain arte Gipuzkoak edo bizea zuten monopolio hortatik, ez? Erranen duke, bai nire egunerokoaren errealitatetik idatzitakoa dela, hemendik eta hemengoentzat lehen urrats batean ez dut idazten jende jakin batentzat, baina egia da erreferentziak eta ba hemengo jendeak ulertuko dituela eta agian ba ekualdeko edo jendeak ez, baina uste dut ona dela hori eta badela garaia ba guk erreferentzia pila bat ezagutu behar izaten ditugu, bestaldekoak ba hitz egiteko, jendearekin egoteko eta uste dut hemengo referentziak inok ez dituela ezagutzen, ez? Uda hontan kontzertuak ematen ibiliko gara, baina ni uste paraleloki sortzen jadungo gala, experimentatzen, abe zen nahi deuin, inungo limite gabe. Hori da, azkenean EPE hortako azken kantak iten nomina edatik oain gauden punturaino gauz asko pasadia, asko aldau da
dana, osea, eskibiritza lozea guztiz, gure eskoa galdu geha, eta gure referentiak ebai aldi berian, orduan, guk gai jakin behar dugu zen hori dinen hartu, ze kontzeptu nahi duen hartu, eta nori guen dikan pixka bat lantzeko bat gau, eta hortan gaude. Musika zuzenean telebista saioan garrantzi handia dute entxegu lokalek. Maite ditugu entxegu lokalak. Bertan sortzen dira taldeak, eta bertan sortzen dira kantuak, gero zuzenean eztanda egingo duten melodiak. Entxegu lokalak gotorlekuak dira, musika talde bat osatzeko ezinbesteko guneak. Datorren blokean, entxegu lokalak bisitatuko ditugu, bertan garabatu ditugun kantuen. Bizarra jarraituz doa, uzuera bidea. Taliko duzu erretako lorez ohartu orduko. Zer da oiu bakarti bat zerezaren erdian bide mortuetan zerai utxenetan. Zer da aldarri galdu bat bakarrik nora ezean nora joan jakin. Utzi udazkenean bakarrik izango balitz nere barnean toki batzuk daude utxik ta hortik erortzen dira itzak leioti behira perspektiba itzak. Musika zuzenean telebista saioko atal garrantzitsu bat
Hizpitan izeneko galdetegi izan da. Duela 7 urte hasi ginen grabatzen, eta oraindik orain mantentzen dugu gure eskaletan. Gertuko elkarrizketak egiten ditugu atal honetan, gure inguruko musikariei galdera laburrak eginez. Bideo horretan musikarien gustokoak ezagutzea dugu helburu. Maite duten diskoa, taldea, zuzenekoa, bai eta aretoa ere. Horrela, musikaria gertu-gertutik gertutzeko. Datorren blokean atal honetatik pasairen zenbait musikarien gustoko taldeak ezagutuko ditugu. Niretzat Hot Breath. Oin bertan aktibo da zen edo rock talde niretzat indartxunetarikoa da. Ez dakit exaktamente zer pasetan dan Eskandinavian, baina kriston rock kultura dau, eta da disko bat o grupo bat, generalin edo zein abesti entzuten dutela indar asko transmitiruten duzta. Vale, ba, talde bat arraukeratzekotan, ba, Bad Religion litzateke, ez? Izugarri markatu nauen talde bat izan da, puntaren barruan ba, iraultza bat izan zen niretzako, ez? Halako melodiak sartzea, musika azkarra, gero gainera beraien filosofia, ez? Punkak ez zuen izan behar zergatik kaosa, buruzutxipena, baizik eta punka ere zerbait pedagogikoa izan zitekeela, erakutsi zidaten. Goze, trikitixa ikusteko beste modu bat eman zialako. Ni txikitatik trikitixa munduan ibili izan naiz eta goze deskubritzeak bai eraman ziala beste bide batzutatik edo hain zarkitua ikusten duen mundu hori ba, beste behira batetik ikusteko aukera. Da, errezarantzitie, txiki zen nintzenetik oinarte, pila bat estilo musikal zapaldutaz, bai jo, bai entzun, egunen zier pila bat estilo diferente entzutetaz, baina aukeratzekotan gorputzek beti tiretzezte ipar Europako taldietara. Bat elegidutekotan Lucifer elegiduko dut, baina beste asko bat ustez burura, bat Helicopters, Backyard Babies, The Hype. Talde bakar bat aukeratu beharrean, hiru aukeratuko ditut, eta dira Postmortem Galiziarrak, Laurs Andaluzak eta Sugar Brigade Bartzelonakoak. Talde hauek aukeratzean arrazoia musikatik haratago doa, eta honekin esan nahi dut, ba, musika rock and roll mundu hontan eukideten ekarpen garrantzitsuena izan dela talde hauen partaideen laguntasuna. Ez que zingonean bat aukeratu, baina bueno, aukeratuko eta azpi, niretzako oso importantik izan dienak. Bat da, Fugazi, niretzako Fugazi da, como nire biziko parte importante bat, eta gauza eskara gutizte zela enbidea musiki eta joteko eri eta gana. Eta ero bestat izango zen izaera. So, bai ala bai, niretzako talde moduen eta energiz eta azmitiuteko beste liga bat indauz, niretzat. Ba, hau garbi, Pantera. Niretzako, nire nahiak ekarri zuen kaseta etxea, eta izan zen ba, revoluzio brutala, gauza berri bat, izan zen beste mundu berri bat iriki zin, eta metal munduan nago gehien bat igual behaiegatik. Ba, talde bat aukeratzeko orduan ez du zalantzarik auki, eta Itoiz talde aukeratuet. Netzako Euskal Herriko pop talde hoberena izan da. Eta txikitatik, gaztetatik entzun dut, aitak jartzezunen kaseteak hotxean eta beti flipatzen dut. Soinuarekin gaur egun jartzen dut diskoak, entzute dut kaskoetan eta flipatzen dut, beti deskubritzen dut zerbait berria. Eta netzako, nahi bizitzako taldea da. Ba, oraintxe bertan, La Paloma taldea hautatuko nuke. Ze, bueno, azken aldian estiloko taldeak entzuten ditut, ba, ez dakite, Monte Perdido, Carolina Durante, Triángulo de Amor Bizarro, eta La Paloma haien artean dago ere, eta azkeneko, bueno, urte honetan, 2023an atera dute azkeneko diska, todavía no, eta nahiko engantzatuta nabil, orduan La Paloma. Musika talde bat duz, ba, azkenean hori, punketik, gaztetxotatik punka entzun dut, eta ja errepikako rai izaten, eta guran hemen pikin bat abanikua ere, eta tuzen kontzertu bat ikusi nuen, flipau inoen, eta ordutik ba, nik ustot gehixen ikusi duten taldea dela, mertxe gehixen dakotena seguro, eta hori, baurakin kontzertutan barriketan eta asko ikasi du bai musika talde berrixaz, bai undergroundaz. Bai, asko izan ditut taldeak, baina bueno, kortatu izango jat, eta
Oidek, batipat laroigarren hamarkadako euskal rock erradikala edo bintzat euskal rockaren inguruan niri pertsonalki ba, Oiaren eta Kazkaoz mugimenduaren atea irekizian talde izan zalako eta bai ideologikoki, musikalki edo estetikoki ba, uneko unean eragin didan talde izan dalako. Kortatu. Ba, dudai gabe Batzon System. Ba, gertukoak ditugulako eta txikitan arrebak esan zian ba, rapa ez ziola gustatzen, baina Batzon System bai. Eta orduan hasi nintzen entzuten, eta pila bat ikasi lunbeaiekin eta jarraitzen dut ikasten. Eta asko maite dituten. Erabaki dut The Fall. Esatia, zera, ondela urte askotatik ezagutzen dut, baina azken aldian nahiko nabil entzuten, zer euskate, ez dakit, Marky Smith da abeslaria dauka kriston modu arraroa abesteko kriston letra politiak egin ditu, eta ez dakit, euskatein beste diska, uste dela, ez dakit, igual berroi baino gehiago estudioko diska, orduan, beti da deskubrimendu bat, agien entzutezu kanta bat, inoz ez dezula entzun, ez? Eta azken aldian egon naiz, agien kanta pio bat entzuten. Ba, ez da galdera erreixa, baina berri txarrak esango nuke. Igual delako bizitzan ba, urte gehien erekin indituen talde bat, nera bezaroan ordu asko pasan itxun horien zuten, eta pianoakin ere bueno, bertsiona, gehien bertsionatu detena izango da. Ba, nik aukeratuko nuke Poliz. Poliz, porque ondo da gorrena lehenengo disku ikusi nuen nien, Roxen, Labar, eta ezazten nire zazpi orduan grabatako disku dela, oza maketi dut, berez. Eta lan grabateko zazpi orduan, ba, ederto joven, ederto txu. Eta gero, euki daren bilakari nintzako zora garriz izan da. Euki dabe, kanta ezagun ezagunak, eta kanta ez ezagun ezagunak raro-raruk. Eta ganatak arre, oza, indabe nahi da bena. Ba, aukeratuko dut lain taldea nire bizitza asko markatu duen talde izan dalako. Hasi iratik oso zalean nintzen haien musikarena, nire bereziki haien hirugarren diskoak, Tximeletak diskoak asko markatu zuen nire bizitza, momentu hartan bizitzen ari nintzen agatik ni ere. Eta hori, egia da duela hartu batu jautzi zutela, utzi zutela estenatokiak, baina bada talde bat, bueno, pixka taldatu gona nire bizimodua eta nire musikak inordi barte edo neukan harreman hori ikusteko modua. Ba, azken bola honetan asko gustatzen zaitena Sarazu Zaia da. Bere ahots berezi horregatikan eta baita ere kontzertutan ba, ikusentzunekoa jartzen dituztelako eta beti da holako kontzertun baten zen bestean zerbait berezia. Orduan, Sarazu Zaia. Ibilbideagatik eta bueno, ibilbidean zehar izan duten eta daukaten duintasunarengatik esango dut Pearl Jam. Eta beste bat ere esango dut. Gaur eguneko bat esango dut Kibilertak, norvegiarrak, death and roll estiloa egiten dute eta azken urteetan ba, gehien barrutik behintzat gehien mugitu nahuen taldeetako bat izan dutako. Ba, niretako The Clash. Oza, azkenean naiz eta taldea ezagutzera beranduago iritsi esan nahi dut azkenean ba, ni hasi nintzen lehenengo entzuten Euskal Herriko musika, bai, ba, folka eta tradizionala ba, gurasoen bidez eta gero rock radikala, baina gero ba, beti gustatu izan jatelako reggaea eta punka eta iritsi nintzen The Clashera beranduago, ba, ikusi dut, osea, sustraia edo gustatzen jatan musikaren gehiengoaren oinarria ba, The Clash taldean dagoela. Bueno, hiru musika talde aukeratuko, ze bat aukeratzi asko kosta ezta. Bueno, hiru asko motz geratzena. Ze aukeratuko lan estilo bakotxetik musika talde bat, baina, bueno, zeo zela nire bizitxi markara bene hiru talde esango txuaz, hiru euskal talde, eta izango zin RIP, Berri Txarrak eta BAP. We'll be right back.
Aupa kojola, hau pa, buska dutenean. Yeah!